Kaixo Zornotza. Eta batez ere Zornotzako umeak. Dakizuenez, Meltxor, Gaspar eta Baltasar gara. Iazkoa urte gogorra izan zen, baina oso ondo portatu zineten. Aurten ezin izango dugu kabalgatagin, baina egon lasai, zuen eskutitzak jaso ditugula. Eta urtero lez, zuen etzetan egongo gara. Guretzat garrantzitsua da, garai hauetan, osasuna, maitasuna eta postasuna eukidagizuela. Egoitzetan dauden nagusiei ere, musu potolo bat, badakigu zuentzat ere egun bereziak direla. Espero dugu lehen bailen koronavirusa joatea egunerokotasunera bueltatzeko, eta lehen bailen bezarkatu eta batera jolastu alizateko. Gogoratu, errege magoak, zuen etxetara, joango garela, errege gaban. Datorren urtean, kabalgata izugarri bat izango dugolakoan gaude. Urtea, postasunez hasi, formalak izan, asko jolastu, urte berri ondan hori, eta datorren urtera arte.